joan. Zuzena, baina desegokia da. Eta suspenso jarri dutzen, eta gero berak erakutsi dutzen zauta, Luis Michelena. No jodas, auto, no jodas. Baina hori izango zen koldo bihurtu baino lehenagokoa. Bueno, a ver. Bai, hor, nik uste dut, hemen gendun, hau dena esan takero, zertagoaz. Gizarte honetan, gizarte hau, edozein ikuspegitik, bai antropologikotik, bai soziolinguistikatik, bai komunikaziotik, aztertu dutenak, esate dute, komunikatzeko gaitasun berezko hori, geroz eta garrantzitsuago dela gizarte moduetan. Gaur egun ez du balio Euskal Herrian beti funtzionatu duen erderazko esamolde horrek. El buen paño en el arca se vende, alegia. Oialo naitema salduko dek, propaganda egiten espadek ere. Gaur egun ez dago ofiziorik egitez gain, egiten duena modu eraginkorrean jendearen aurrean arkustu behar ez duenik. Baina horrek eskatzen duen abildadea, ez da jario abildadea, diskurso abildadea da. Alegia, edozein baserritarrek eukiko bintuzke oain taberna jun, eta gu denok, hola, hau zabalik eta, bueno, barre eta negar eta eragingo liguke sueltu utzizkeo. Oain, esan, hemen dauzkazu 40 irakasle, eta esan zure 5 minutun edo ordu larden batean, esan zerbait ontaz. Hortan ez dira inabilak, galdu iten dira. Imanol Lazkano liburu egitean, Imanol Lazkano bezain iztun honik ez du, jario oberik ez du ikusi. Eta jartzen zanean, guri kontatuta sekulako kontaketa marabillosoa zena, bera idazten, kentzen zion bere ustez adorno zienak, eta uzten zuen eskeleto linguistiko bat ezertako baliotzuena. Orduan, abildade diferentea dira. Eta abildade bi horiek, gaur egun gizartean, eskolak segurtatu beharko lukena ez da jarioa. Diskursoa da, hau da, egoera komunikatibo formalen aurrean, denok dauzkagun horietan, dela eskola ematea, dela, ez dakit, manifestazio baten buruan zehoz esatea, lagun baten ezkontzan zehoz esan behar, hileta baten, hileta elizakoa ez balin bada, ez da izan berez dana baino tristeago, inok ez dakilako hango bilduen sentimentua xume batzutan sublimatzen, olako okasioei aurre egiteko ze fabrikatu behar da. Eta horri deitzen diogu diskurso, naiz eta badakigun hori ere kalitate hitza bezala oso kontaminatuta dagoela. Diskurso ditzen zaio dozen gauzari. Baina diskurso hori da, definituta, helburu bat lortzeko jakinean erabiltzen diren estrategia linguistiko eta gainerakoen osaketa. Diskurso bat, eta hori da pixka bat, gero 3. orduan, lantzen hasiko gerana, hori baita metodoaren oinarria. Eta gogoratzen baldin baduzu da, Joserra nundik hasi da esaten hasieran konturatu ginela, eta hortaz dano jabetzen garela, gure zaharre gu baino gaitasun handiagoa zutela hizkuntzari dagokionez, eta guk handiago dugula gure seme-alabek baino. Gure helburua hori da, galera hori nolabait gerarazi diskursotik, jake jariotik ezin dugun. Jarioari denak eragiten dio. Inguruneak, egoera politiko, linguistikoak, eta bar. Diskursoari ez. Diskursoa eiten jakitea aski da, eusteko. Alegia, gure helburua da, Irungo ume bat, 12 urtekin, hortan trebatua, Hondarribiko baserritar bat baino hobea izatea Amonaren hiletan. Euskeraz. Eta hori posiblea da. Baina hortarako, konturatu beharko dugu, bersolariek ere, adibidez, Basarriren omenaldian, hiletan, bersolariek bi egun lehenagotik bazekiten berso bat kantatu behar dutela. Orduan, gaur egungo umek egoera komunikatibo larri horietan, nola ez zaien erakutsi hori eskolan? Egoera komunikatibo nola aurre egin, bakarrik paradigmak montatzen ikasi duten. Zer egiten dute? Larrialdian daudenean, jotzen dute beraiek dakiten dotoreenera. Baina dotoreena ez da, ez beti eta ez gehienetan egoki izaten. Alegia, beti jartzen dudan ejemplu hori, ez da, mutil bat, mutilen ikuspegi hartuko dut erresagotzei dalako. Eskolako jantokian dago, begiz jota daukan neska baten alboan, eta nahi luke konversazioan hasi edo zerbait behakin. Eta arduan, kapaza da ez du, nola impresionatuko denik. Baina nire ez diat erakutsi neskak txunditzen. Horren, egingo detana da, luzimentu linguistikoa. Eta esango diot, aizu, pasa zieni ezadake gatzontzia. Eta, klaro, gatzontzia pasako dio, baina beste ez.
Osea, hortik ez da pasako alegia. Hori antiguko umeak ingo ditek, Ez, baina, baina nik uste dut askotan egiten dugula hori. Euskadi Irratira periodismo bukatuta joaten diren gaztek, ni ezen gazte, baina jo nintzenean ere, esaten dizute, notizia hau egin behar dezu euskeraz. Eta joaten zeat, idazten duzu, hango subjuntibo, eta dakizun guztia gartzen duzu hor. Gero joaten zea mikrora, eta ezin duzu irakurri. Bai, por ejemplo, jarri duzu Euskal Herriaren instituzionalizatze, eta hori nervioso dagoen batek ez du pasatzen hitz hori ez da pentsau ere. Baina, claro, zer dela eta periodismo ikasi duen bati ez zaio hori esan. Ez zaio esan, irratian zaudenean ezin duzu idatzi egunkarirako baliz bezala, zergatik? 12 urtekin galdera horiek ez direlako egin. 12 urtekin ostrukarena agintzen dutenean jada ez dutelako zehazten. Azteko. Bueno, orduan, eta ordu bete hau bukatzeko, esango duke. Eskolan, gure ustez, dena dago, gehiena dago, zuzentasunetik behiratuta. Erderaz bai, eta komunikazio gaitasunaren galera hau, konsolagarri bazaizue, hizkuntzak gehienetan aipatzen den kontua da. Gertatzen dena, beste hizkuntzek kalea daukatela. Neri ez dit inportik eskolan dena aldrebes egiten badute ataunen, igual zait. Etxean eta kalean konponduko dute. Hau da, baina umeak eduki behar du euskeraren benetako erabilera, tresna erabileraren kontaktua nun edoan. Eta kalean ez badago, izan barko du eskolan. Eta horrek eskola anormala egiten badu, anormala egin dezagun eskola, behar balin badugu. Hobe dugu anormaltasuna onartu, eta ez normal itxura eginez, orduan gera, inoiz baino anormalago. Orduan, eskola irauli, hezkuntza sistema irauli esaten genduen hortan, esan nahi dugu. Bi gaitz, bat, egiten dan gehiena paradigmetatik eta zuzentasunetik egiten da. Gaitz bat. Bi, 21. mendeko gizartea aztertu dutenak, ahozko komunikazio gaitasunari ematen diote komunikazioaren barruan garrantzirik handiena. Eskolak 8 urtetik 22 bitartean mutu ezitzen ditu umek. Baina, eta hau ez da guk presupuesto teoriko bat, baizik iritsi gehan ondorio bada, batzuk diotenaz beste, ez da egia idatzia eta ahozkoa elkarren kontrako direnik. Eskolan, ahozko umeak mutu ezi bai, baina gutxienez idatziz lantzen dana ikuspegi komunikatibo eukitasunetik landuko balitz, bide handia ibilia izango genduke. Baina horrek eskatzen du, orduan, jendea eta batez ere irakaslearen gaitasunean, naiz eta irakasle kontzientziatuak izan, horrek eskatzen du formazio bat eman baztaiola. Nola aurre egingo diot, ni nola trebatu dezake jendea diskurso gintzan. Lehengo, segurazko, idatzi zein beharko duzu. Talako baten iritsiko zea, ahozko jardun sasi improvisatura. Baina ez idazu saldu ikastaro bat ahozkotasuna bere hortan lantzen duenik. Ahozkotasuna gaur egungo gizartean, testudun ahozkotasuna da. Testudun ahozkotasuna da, bere manifestazio esanguratsuenetan eta garrantzitsuenetan behintzat. Orduan, hortxe dago. Orduan, guk esaten dugu, hau dena dago, problema hori daukagu, eta zer egingo du? Negar? Negar ez. Egingo duguna, gure proposamena zen, euskera irakatsi behar denean, euskerako eskolan eta euskaltegietan eta bar, ikuspegi hori hartzea. Eta ikuspegi hori lantzeko metodo bat egiterakoan, pentsatzen dugu, honena dela, gaur egun eskolan nagusidan disimulazio, sistema hori simulazio bihurtu. Alegia, bilatu beharko genituzke, gizarte honetan, baitaude hitz hutsez arrakasta komunikatiboa lortzen dutenak, besteak bersolariak. Orduan, bersolarien piezetatik abiatu, pieza horiek baliatu ditzakegu, baina horiek bezala beste batzuk balio dezakegu. Orduan, zein behar da? Gutxi asko, 3 pausotan eraman beti. Hau da, gozatu, edo utzi pieza batek bere eragina indezan, umengan, eragina badu, esan, oain biztaratuko dizuegu,
diskurso hori sortu duen horrek ze estrategia erabili ditun zuregan sentitu baduzu, emozio hori eragiteko. Eta hirugarren pasoan, zu zeu saiatuko zea egoera antzeko batean, ez bersotan, baizik prosan, estrategia horiek erabiliz, diskurso eraginkor, beraz, egoki bat sortzen. Eta hori da, gutxi gora bera, metodoaren zera. Orduan, hemen, metodoa nola aurkeztu behar dizu egun, hirugarren ordutik aurrea, eta batez ere bi harta etzi, garbi geratu dira, metodo horretan, bersoak direla abia puntu. Batzutan poemak sartzen dira, eta nik egia esan, eta horretik pensatzen dut moldagarria dela zuen egoerara, nik ematen dut 22 urteko ikasleekin, asignatura bat, eta orduan erabiltzen ditut, berso baino gehiago erabiltzen ditut, publizitate piezak, bai grafikoak, hau da, ze behar dugu, lanketa egiteko, diskurso, norbaitek egindako diskurso arrakastatsuak, eta orduan, hoien eragina sentiarazi, ikusi zer manipulazioa dagon, eta manipulazio horiez jabetuta erabiltzen saiatu. Hori da sistema. Orduan, guk aurkeztuko dizugu, dauzkagun gehienak bersoak ikusiko ditugu, eta tarte handi bat hartuko genduke, ez dakit, zuen beharretara, zuen dago zuten materiala, pixka kontrastatzeko gureakin, eta pista batzuk eman, zuen konbenintziazko diskursoekin metodo hau nola aplikatu lehiken. Ze behar bada, metodoa dago, DBH-ko 12-16 urte bitarteko umentzat, baina sistema ikasten bada oso erresa da beste dozein piezatan erabiltzea. Ba hori da, hirugarren ordutik aurrera egingo duguna da, beti ere, gure unidade didaktikoen oinarria hori delako 3 pauso horietan oinarritu, gozatu, jabetu eta jardun. Joxarrak esan duen bezala, pieza bat hartu, berdin da bersoa, poema, abestia edo esaera zarra, gozatu, eta gozatzen baldin badute jendeari galdetu bero, gustatu zaizue? Eta erantzuna baldin bada bai, orduan pasako gea jabetzera ze estrategia komunikatibo dauden. Erantzuna baldin bada ez, beste bat hartuko dugu. Beste bat hartuko dugu, baina printzipioz. Alegia, ume kantatzen badigu berso bat, ez da gizeinen, nire adibidez da. Gustatu zaizue ez esaten duen da? Ez, fuera. Eta hartuko du Gandiegaren poema bat. Eta gustatu zaizue? Eta ez esaten bago egia arpegi ondila da, ez da? Material asko berdeu. Baina printzipioz gozatu zerbait eragite ez badie, atzea egiten dugu, atzea eta beste pieza bat hartu. Zergatik? Emozio horik sortu ez dizunarekin nekez lortuko dezulako zuk ere emozionatu eraztea. Baina, suposatzen da emozioak sortzen dizkiela pieza horrek, eta gero ia pausua dia jabetu, ikusi bersolariak edo poetak edo zer truko erabili duen bea emozionatu arazteko, eta gero azken pausuan antzekotasunez, gauza antzekoak egiten saiatu jardun. Hori ingo dugu hirugarren orduan, bigarrenean bitartean, guain zingo dugu, 5 minutu agindu ditugu, nola da hori? 5 minutuko tarte bat egingo dugu, nahi bezu. Baina alare, kaldera erantzunak,